Baina gauza baten faltan geratu nintzan penatan, uztan nizeuken begiratzea ahaztu egin jatan. Agur egin nik Burgosi, nahiz ta ez asko merezi, bueltan gentozen criado jauna gendula nagusi. Bakoitza 7 polizi, euren pistola eta guzi, bidea libre zituen ihesi nahi zuenak hasi. Heldu ginen Zamorara, infernu zulo hontara, jainkorik bada dagon lekutik gaizala han para. Urte batzuren bolada, gu hemen izango gara, bien bitarte Euskal Herria askatzen ez bada. Urte batzuren bolada, gu hemen izango gara, bien bitarte Euskal Herria askatzen ez bada. Zein die zure izena eta abizenak? Ba, nire izena abizena die Xabier, bueno, izatez, ba, jaiotzaz, Javier Cruz, Amuriza, Zarraunaindia. Javier Cruz, ba, Javier, gero Xabier bihurtu dana, eta Cruz, ba, Santa Cruz egunekoa nazelako, Bizkargi mendi, gerrako mendi famatu horretan Santa Cruz ermita bat dagoelako, eta haren izenean, edo haren omenez, ba, egunekoa, Javier eta Cruz. Zarraunaindian, ba, izan leike Zarrionaindia edo Zarraunaindia. Bietari dago gure familien, da, ba, nik, Zarraunaindia hasi nintzen karrantian, da Zarraunaindia jarraitzen dut. Jaio, Torreburu izeneko baserri batean, mendian, Etxanon, orduan udalerriz izan, Etxano, eta nik 9 urte edo neukezela, orduan ba, anexionatu zan, edo anexionatu eben, Zornotzara, Amorebietara. Hortxe. Eta noiz jaioa zea? Ba, 1941eko maiatzaren 3an. Santikurtz egunean, edo Gurutze Santuaren egunean. Zein zan zure ume-ume garaiko bertso ingurua? Ze giro zan zuek bizien auzo, baserri, zein zan giro hori? Bertso ingurua, ba, ur-urrekoa eta urruil-urruila, ba, geure aite. Ba, gure aite zan bertsozalie, kantazalie, da bertso erdera zein euskera zein latinez, ba, harrapetan eban guztiek kantateban, da bertsoa be bai. Orduan, nik, ba, berbetan, jaixokeratik, bueno, jaixokeratik ez da berbetan jakiten, baina gero, ba, berbetarako sasoie aile usanien, ba, enitzen hasten berbetan, eneban hori zabaltzen. Da, nik aikeri, hau zabaltzen hasi aurretik, ba, ikasi niotu hainbat bertso. Orduan, gure ama oso arduratuta zebilen, bilen, ba, ene bala berba egiten, egiten eban, ba, holan, eta ene bala hori edeiken. Da, baina bertsoa ikasten nituen. Gure amak eroan nituen, ba, Aurkiolako San Antoniora, eta San Felicísimo, eta herri horieko santu bate zo zer egiten dabena, eta medikuek, eta abar, da, urte bi aurrera, eta hirugarrena be izegan nien edo martxan, da larri, halako baten, ba, gure baserri, ba, baserri txiki bat inguruan, ba, besterik ez dago, eta bueltan, ba, etxe inguruan, jolasien, umie eta, ba, entzuan, kantetan nenbilela. Da zer kantan eban, ba, ezkondu eta ezkongai, guztiok ondo bizi nahi, dirua dagonian jai, familiako buruzagiak lehen, kontu gehiago ere bai, lehenago ardo edan lasai, orain urrutitik guzai, etxian nago Andresai. Nik horrek kantatzen nituen, baina entzungo eban batek ez ulertzeko moduan. Baina hau zabaldute. Joño. Gure amake hori entzu banien, kantetan, ba, zerue zabaldu jakon. Ze pentseuen, gero berak esan da, zeru zabaldu jakon, ze kantetako eraikin badau agoa, ba, berbetako ereiko dau. Da, horretan, ba, gure aitek kontrakoa zan. Gure aitek, itxi, zabalduko dau, jateko zabaltzen dute berbetako ba, zabalduko dau. Da, ba, esan aiteri bazkaltzera etorteko. Igual amak, da, jean da, nik gogoan daukat, oso gogoan daukat, zelan aiteri deitzen zuen, da aitek handik solo barrentik edo baso barrentik, da, nik, da, aitek be, da gure amak entzun, da gure ama ernetan. Baina holan, umieri holan ekin botzazu, zeuk holan ekin botzazu, zelan ikasiko du ba berbetan? Ba ikasiko du, jateko zabaltzen du hau bat ikasiko du, halaxe gertatu zen. Bueno, ba, orduan, ba, bertso giroa, ba, alde horretatik, aitegandik, ba, bertso jarriziek asko ikasi nituen nik. Bertsoak eta koplak eta erderazkoak be bai, eta ikasten nituen, da kanteu zer esaten enekizela. Ezkondu eta ezkongai hori gero handik 20 urtera edo jakin eban, ba, Xenpelarren bertsoa zirela eta ba, sorta osoa eta joño, hemen, nire umetako bertsoak eta nik bat baino nekizen orduen, besten bat be bai matrimonioa utzia eta holako bi edo hiru, baina nekizen zer zin da, hemen nire berbetan ikasteko bertsoak eta ba, bueno, halako hori seminario joan da, zerera golpe handi bat sentiu neban, <clears throat> ze orduntxe ba, berreskuratu neban, ba neure umetako berbetan hastie zelan izen zen. <clears throat> Eta zuen aiten, esan duzu Xenpelarren bertsoak, zuen aitek kantatzen zituen bertsoek oso bertsozalea zanez, zer zien, gehien bat gipuzkoarrak, gehien bat bizkaitar bertsolarinak, ze tradiziotatik? Ba, gipuzkoarrak gehienak izango ziren, bai, gehienak, gipuzkoarrak, bizkaikoak be bai, Arrese Beitiarenak, gero, ba, komeditokia da, ba, Kepa Enbeitarenak, komeditokia da gure okoilua, behiak adarra dantzan da ikakuilua, eta nik horrek, ba, buruz, ikasi nituen, umetan, ba, oso umetan, histori bat, eta ba, euskarazkoa, baina bi gipuzkoaz, seguruenik, ba, gehiago. Hauek, entzute ban guztizie, da arrapeta ban guztizie kanta ban, da erderazkoa be bai, desde Santurce a Bilbao, eta de, kanta bat esan, Las traineras de Portugalete, ez dakit zer, bai, bai, kantako nuke, baina da orduan dana, da latinez be bai, elixan ikasten ba, grazia egiten batzuen, etorri jetxin kanta egingo ban, da nik ba, latinez be elixan zelan ibiltzen ginen, ba, kanta egiten genuen, da kantau. Nik kantau egiten eban asko, ze, ba, distrazio edo olgeta moduen, jolas moduen kantan eban gehiago, ze, beizek zaintzi izan nire bi erretariko bat. Eskolatik etxea etorri, hartu beizek eta basora edo beiz zaintzen orduen. Beiz zaintzen dauen ume batek, ba, denpori luzie da, da goaikarrizie, beiz zaintzie, da orduen ba, nire entretenimentu bat izaten zan, ba, txakurregaz olgeta batzuk egin, baina ba, goaitu edo zera, eta ba, gero ba, nekixen kanta guztiziek, ba, arbola punta bat ere igon, da handik kantau. Arbola puntatik. Da aldanik altu. Ze orduen, jente asko ibiltzen zen basoetan. Asko ez alkarregaz, baina zabal da ni bat tontorrien, nenbilen ez gehien bat gure etxi eta gure, basoak eta beste auzoko basoak tontorrien egon zanez, Etxano aldera edo Gorosik aldera beste aldea, ba nik neuk pentsetan eman, da hala izaten zen, ba hemen baten batzuk entzungo dabe. Ba nik, ba, inon neurrien kantetan lotzatuko nintzena, ba, pinu puntara, orduan pinu zan gehien bat, pinu puntura igon, da han holako segiza batzuk, baiuen batzuk eginez, ba, kanteu eta pentsetan eman, ja, mundu guztiz hau niri entzuten, da ba, arro, da gero ba, igual, hor egon nien, ba, itxeri edo amari edo bat batek, jo, zuen mutikoa zego, ez da arretxe, ara ere, mendi guztiz altzau itzu eta hori, ba, ba, niri hori gustatu jaten. Inon neurrien ez, baina neu bakarrik, eta pentseute mundu entzuten egoela, orduan bai. Kontxo. Eta zuen aitek memoria handia zeuken bertsoak ikasteko eta. Bai, memoria, errepikatu egiten zituen, asko, baina bai, memoria ere kanta asko, eta erderaz be kanta asko, eta Ba, kantazale izan, da gero sasi bertsolari be bai. Ba, berak nahiz eta dan atzen da erritmo dute holan, ba, azkenien bertso guztiek amaitzen bazan ni bezalako bertsolaririk ez da munduan aurkitzen da. <laughs> Hola, da jenti berak esan, berak kantau, da bera barrein, da ba, orduen ba, jenti horrek grazia jotzon, bere jarreri gehiago, ba, bere kantaeri bai, kantetan ona zen, da, baina kantetan zituen bertsoak, ba, ez ziren, beste mundukoak, ba, harek ez zituen errimi asko behitzen, neurtu ondo joan, neurtu dezente joan, baina errimi aldatu eta holakorik ez. Eta zuregan noiz gertatu zen bertsozale izatetik eta hainbeste bertso buruz ikastetik bertsolari izateako pauso hori, noiz gertatzen da eta ze prozesu da hori? Bueno, hor bitarte luze bat egon zan, nik, ba, hori umetako kontuak die honek, ba, bai bertso eta bai koplak, be asko kantatzen ziren inguruen, da erromeriztan, erromerizek asko ez ziren izaten nire inguruen, da eskinen, baina joaten ginen lekuen, ba, koplarizek edo, ba, egoten ziren, trikitilari edo soinularizek edo, eta ba, kopla kantau, eta gure jebe koplak ba, ikesten zituen, ba, asko eta kanta zituen, bueno, orduen, hor, ba hori, 10 bat urte arte hori izan nire munduen, eta bertsotan be, bai, egiz esateko bertsotan be, 7 urtegaz, nire umetako lehenengo saioa egin nebanetik, ba, jentie, ba, Torreburuko mutiko bertsolari esate ban, da hori niri itxaten larri gustetan, ze jente aurrien, ba, edo noiz zer jai giroa edo etxeko gonbidautza egunetan eta horlan, ba, beti etortzen zan momentua, ba, bueno, oin kantara gura ike, ba, kantan hasten zan, ez edo noiz, ba, hasten zan ez, ba, nik beti ikusten eban, ba, hemen bertso bat eskatuko zien eta Javi, bota bertso bat eta hori niretzat izate zen, mehatxu, amenazu handize eta ihes egiten ibiltzen nintzen. Baina, ba, jente hartin egon gure, baina eskapo egin gure alde batera, ze etortzen jaten, da batzutan enoan ondo kalkuletan, da harrapetan ninduen. Baina ni nintzen, bertsolaria umetan. Baina, ba, aite hasten zan, da ba, ze, Javi, Javi, eta dana zarataka, eta ba, zozer egiten, Ba hori zan, hori apur bat niri umetan, horrek zosten mesede handirik egin, ze bildurretan egoten nintzen beti, noiz hori zen momentua ailegeko. Hori ba, 10 bat urtera arte ba, Karmeldarren, komenture joan arte. Ba, Karmeldarren komenture joan nintzenien, ba, eroan inoenien, ze, joan, ba, 10 urteko ume bat, edo 11 joko nituen, ba, joan ez dakien, normalien, ba, beste motibo batzuk gaitik izaten da. Orduen, joño, ba, nire tristura guztiz den artien poz baneuken. Bueno, behintzat hemen inok ez txoste bertsoik eskatuko. Da, horixe izan zen nire kontsolazio bakarra, ba, komenture Zornotzako Karmeldarren kolegiora, ba, komentu izan, ba, joan nintzen. Baina Gabonetan, Gabona ganik egin duzen, da Gabonetan afari berezitxu eta espeziatxu eta jatekoa eta zera, eta ba, neuk, nekizela eta zer esan barri, ba, fraile batek urten, da, bueno, oin, hemen bertsolari zebe badauz, da, jo, orduntxe pentsen nuan, jo, hemen, bueno, baten bat egongo da, eta ba, ja, nire izenik inok ez daki, eta bai, eta Amuriza bai, tu también, Amuriza has a venir. Akabo, ontxe galdu nau. Bueno, han, beste holako bat, azpeitiarren bat, azkoitiarren bat edo ba eguan zozer areitu bana, edo da ni be urten, da han, ba, saio baten bihar izan gendun, saioa, zelako saioa izango ote zan. Eta hori, gero, bigarren urtien seminario aldatu ninduen. Ba, han bai inok ez zeustela eskatuko, ez euskerarik, ez bertsorik, ez ezer. Da orduen, ba hor izan zan, halako hutsune luze bat, danari buruz, bai bertso, bai kanta, bai, bueno, bakazioetan, oporretan etortzen nintzen, etxien, ba bai, baina han, ezer ez. Harik eta 16, 17 urtegaz, ba, kontzientzie bizten ez neu bakarrik beste batzuk bai, mi gitxi ingo ba, baina hasi ginen da, joño. Ba, neu bai, jo, hemen euskaraz eiki, ez eiki honek, jazarten da persegitzen da euskera, zaitik ez, zeiki dau. Da, gu zaitik ezin dugu hemen euskera, zein da, hemen ze pasatzen da hemen. Da beste gauza batzuk bai. Orduan nik 16, 17 urtegaz izan eban hor, halako aldakuntza eta kontzientzien zartada handi bat, da gero, ba, seminarioetan da barnetegi horretan berez be, errebeldizerako puntu bat beti egoten dan lez da batez be adin horretan, Ba, esan eban, ba, hau ez da ondo, hau hemen geurie eta hemen gure etxie eta geurie defendion biot eta geure hizkuntzi eta abar, da, bueno, sartu nintzen itzuen, ba, erdi xilien, ze euskera ez da ezin zan agiri zen egin, da ezin zan agiri zen libururik eta holan erabili edo galazo eta be zegoan, baina ikusten bazinuen euskarazko liburuekin, ba, susmagarri zinen beti. Da, bueno, nik orduen hartu neban, zenbat eta kontra gehiago hartu, ba, ni, ba, alde gehiago, horren alde gehiago. Da hantxe horregaz batera, nire uste dut bizitzako esperientzirik, aldakuntza moralik, handiena, hantxe izan ebala, 16 urtegaz esango nauke, osea, seminario txikien nengoen ondino, da orduen ba, seminario joan zan, ba, disiplinaz ganera, ba, dominio morala. Bueno, hau zuen pekatu egiten zinue besti dana, da konfesioa behen bizan, astero eta hori ze konfesetan gabiz gu, eta hau, eta kontzientziko gauzek, esan biher da, ba, kontzientzien barruraino sartzen ziren pekatuek eta danak. Hau da, oino, nik, pentsen nuen, baina nire kontzientzien barrure inok ez ere sartu neu izen ezik. Da, buelta batzuk da, joño, ni ez, nire kontzientzien barruan neu besterik ez dago. Jaungoikoa sartu leikela, baina ni jaungoikoaz ondo konpontzen nintzen. Jaungoikoaz nik geneukan problemarik. Baina beste inok ezin nire kontzientzien barruen sartu. Joño, orduen nik edozer pentsa nueke tranquil, edozer pentsa nueke neu gurutan hien, da neu gurua moduen, da neure barruen geratzen da. Joño, hori izen zan niretzako halako deskubrimentu zel bat, zein, hemen barruen beste inguru guztietan ba, domineko nabe, baina hemen barruen inor ez da sartuko neu baino. Da, arrezkero, ba, konfesioak eta holan egiten nituen, baina jakin, ba, bueno, egin bida eta botatzen nituen, baina erru kontzientzi barik eta neure pentsamentu guztiek neu gure neba zen moduen erabili arren esango nituen, konfeseko nituen, baina ez neban sentitzen horren kargari zeion, hau ez, hau neure kontu da. Hemen ez da inor sartuko da. Da, jaungoikoaz ba, orduen, ba, sinesten gendun, da neban zeo zer, da orduen, ba, nik jaungoiko hori holan otoitzak eta egunero egiten gendun, esate, zuk gaitzen duzu, ezta? Zuk, nik hau neure barrun dauz, da zeuk eta neuk bakarrik dakiguz, zaitik esan bihotzeaz beste inori, zuk badakizuz, orduen zertako esan bitze beste bateri zu jakiteko eta hola gauzek, ez? Ba, jaungoikoaz ondo konpontzen nintzen orduen. Ba hori izan zen nire kontzientzien liberazio nausixe horixe ikusi nuen, eta hortik gero beste guztiek. Hemen, zean ideologizek eta abar da bestiek eta gauza asko egozan, moztute, baina behintzat neure barruen, da neure lagunekin da abar, ja enotzen mugarik ipini da hizkuntzieri gitxiago. Holan, orduntxe, 16, 17 bat urtegaz, hasi nintzen ni bertsoa ikesten liburue eta Euskaltzaindiak atare ban hirurogeizen, nik hori, bai, hirurogeita, bai, hirurogeizen atare ban Euskal Kantak izeneko bat, eta gehiena bertsoa zein, ba, nik holago, ba, liburuxkatxo bat eta, ba, Euskaltzaindiak esaten duena orduan Afonso Irigoyen esan dana, atare ban, erosi neban hori, eta hango bertso guztiek ikasi nituen buruz. Hasti ba, hango seminarioan, ze komunidade osoa leku batetik bestera aldatzen bet denpori bihar esan, da edo errosario zetan, edo pentsamentu elizkoi edo pentsamentu espiritualetan joan bizala zan hango ba kontsini eta baina ni joaten nintzen neure kautan ba bertsoak kantetan. Ba, errosario arze bazan, ba, errosario garaun ale bakotxa paseuala, agur mario santa paseuala, ba, bertso bat. Da bertso bat amaitzen ebanin, ba, beste bat. Eta ordu, ba, errosario arzetan, nenbilen plantan, baina egunien hainbeste denbora zan isilik egon biherkoak eta holan, ba, egunien hainbeste bertso pasatzen zin, burutik. Da, ba, buruzik ezingo nituenik orduen, ba, 17, 18 urtegaz, ba, ez dakit, baina miletik gora, bai, liburuxka guztizie, da gero harrapetan eban guztizie. Antxo, antxo. Dana dala, Bizkaian, ba, bertso eta ahozko tradizio handia izan da, eta zuk ikertu duzu baita. Baino, guk ezagutu dugun garaien, ba, hogeigarren mendeen bigarren erdin, ba, behar bada, ba, Gipuzkoako Urolardin edo Beterrin tradizio indartsua izan da handik bertsoetako. Bai, bai. Zuk iruipena izan duzu, nolabait esateko, bertsolari isolatu izan zela edo ez? Ez, ni bertsolari zenitzenerako, ba, aurretik, ba, egon zan bertsolari ospetsuek, Azpillaga, Lopategi, orduan txapelketak 78en hasi ziren, ni orduan ondino abadegi nintzen, estudiantie, ba, gogoan dekot lehenengo finala Bizkaizen izen zela, Bilboko zezen plazan, da dana bete-beterik eta niretzako ba, impactantia izen zana, ze nik ondino neuken ba, mitifikazio handiz eta joño han gizon batzuk ikusi nituen, ba, gaurtik ikusi je, ba, maila handiri, baina orduan ba, egon zan ia mailakoak, Mugartegi, Azpillaga eta bar, baina beste batzuk han, da, ba, joño, niretzako ba, mirari nauzi esan, ba, hasi amaitu jebela nire bilur zan, geratuko zin bertan. Da, jo, buru makurtu eta horrek, hasiko jo, Alberdi, Pujan atolakoak eta beste, da, honek, ez nituen ezautzen, ba, orduen niretzat ezin, gizon zaharrak izango, ba, 40, 50 urte, baina niretzat orduen, ba, zaharrak eta honek hemen da, hasten ziren kantan, da amaitu jeben. Ba, niretzat hasi amaitzie, ba, ez esan, ba, mirari zen, ba, mirari zen. Ordurako, ba, bertsolari zien barri edo bertsolari zien, estimazio eta hori, zu hori, ba, baneuken, ze nire buruen ebizen milaka bertso. Baina holan bat batien, ba, eneban, ikusie, eneuken holan bat batien bertsotan eitxerik. Da txaloa, ba, dana txaloa, eta holakorik, hau, mirari eta hasten zien, da amaitu jeben, da, ba, horixe deko gogoan, hori, ja, 58 zen, orduen, ba, Azpillaga, Mugartegi, gero etorri zan Lopategi bai, ni abadin ordeko, ja, Lopategi famau esan, Azpillaga zezanik bez, orduan nire mezabarri ere ekarri nituen, Lopategi eta Azpillaga, kantureko, eta ba, beraz, ba, ni enitzen, ba, isolatutzat, sentitzen. Ba egoan, tradizio labur samarra, baina ba egoan. Da gero tradizio idatzi bai. Ze Bizkaien, ba, bat bateko eta ahozko tradizio handirik ez dago horretan, koplagintzan da bai, ez bat batien igual koplaria normalean, ba, koplariek, ba, buruz dakizena kanta daitu, baina edo sortute edo batute edo jasotan nondik edo handik. Bertsolaritzan ez zegoen, baina idatzi bai, da Bizkaien ia, ize ez dau, idazle bat, idazle kultu bat, ez dau, ba, bertsoak idatzi ez dituenik. Da, ba, mobildarrak danak, ba, bertsoak, da nik, ba, horrek, zelan danak, irakurri edo ibiltzen nintzen, ba, han bertsoak be topetan dituen, ez? Ba, askoen semie bera, ba, hainbeste degoz, liburuek eta abar, da bertsoak, ba, asko, eta ba, bertsoa zin. Orduen, plazetan da herrien ez zegoen tradizio, egon tradizio zan, ba, giputxek, ekarri, da, holan. Horretan guk hemen giputxek esaten dugunin ez dut zau, ez zelako esan nahi, ba, pejoratiborik ipintzen. Normalin esaten dugu giputxek. Da ganera, bide batez esango zuet, ba, balizu bat galtzen zabizela gipuzkoarrak esan da. Ze, toponimizen, ba, lekutik dator pertsona izena. Etxano, etxanotarra. Gipuzkoa, gipuzkoarra. Durango, durangoarra. Hori da arau orokorra. Baina hiru kasu dauz pertsonetatik datorrela komunidadien edo lurraldien izena. Kasuetako bat da Aezkoa, Aezkoan ez dauz aezkoarrak, aetzapaino. Nafarrak ez die, nafartarra be esaten da, nafarroatarra, ez, naparra die. Da Nafarroa zer da? Nafarroa. Konjuntue, komunitatea Nafarroa. Aezkoa zer da? Aetzen multzoa. Eta Gipuzkoa zer da? Giputzen multzoa. Hiru kasu, nik horra, hiru kasu bakarrik dauz, pertsona izenetik lurraldien edo lurralde baten izena datorrena. Beste guztiek tokitik, lekutik datoz pertsonen izena, gentilizioak. Hiru kasu egiten da. Joño, ba, nik Giputxin zarekin, baina zu, Gipuzkoa da Giputzen elkargoa, Giputzen komunitatea, hortik dator Gipuzkoa. Da, joño, ba, hori balio bat da, da guk ba Bizkaien, Giputxi esaten dugunien, ez dugu esaten, da Giputxi ez da euskaldunen, inbentue. Giputxi ez, hori bilbainuen kontu da. Giputxi bilbotarrak asmauen. Hori. Bueno, hori, ez dauka zerikusirik, baina niretzako, ba, balio du, halan be, ba, Gipuzkoan dabilenien ez dut esaten Giputxi, ze badakit igual, ba, ez dabela. Ontzat hartuko, baina gure etxien da, gure inguruen da, hemen Bizkaien Giputxen esaten danien, hemen auzoan dugu bat, Arriarangoa, dugu, eta ba, gutzago hemen, ba, Giputxe esaten dugu, da ez dugu esaten, ba, esan nahi txarrien, ba, aurrera. Oso ondo. Eta zuk koplak esan dituzu erromeiri giroko kopla horiek bat eta bestea. Kopla horietatik gerora kantau din bertso 10kok, 8kok, distantzia handia ikusten duzu bati bestea, bai formaz, bai teknikaz, bai estetikaz. Estetika diferentia dira. Estetika oso diferentia dira. Oso, oso, bueno, oso, oso, ba, hurrekoa die, baina diferente die. Da horixe da hain zuzen, ba, nik pixkat koplaritzan erneute banengoan da, pixkat koplaritzie, ba, bertsolaritza bihurtu zala koplaritzako letrak eta ez, estetika bat dauka, koplaritzie deko estetika bat, da bertsolaritzie deko, ba, koplaritzan esatera goia. Labur labur esan da, erromeritzetako kopletan, ba, alde batera koplaritziek ez dauka argumentazio bat edo histori bat. Hartzen duzu ze kantan dau koplaritziek eta kopla bat kantan dau, da hurrengoak ez dauka zer ikusirik behar bada aurrekoakin. Da, kopla bakotxak da, ba, osotasun bat. Eta hor ez da historia bat kontetan. Gero laburre dienez, beste argumentu bat edo eroaten, ze laburreti eta beste balizio batzu sartu bidie, ontxe esango dena da. Bertsolaritzi da, laburren ezin dabe gutxienez 3 puntu edo 4, lautik gorakoak. Orduen, ba, hor dauz, ba, betelanak eta dau arrazoi batzuk eta diskurtsiboa da pixka bat, gehiago. Diskurtsiboak ez dau esan nahi, ba, kaparrada bat edo goaikarriek izan bide ez diskurtso bat zuk, garatu egin behar duzu. Ba, bertso batean, zortziko txikixe badabe, eroan biozu arrazonamentu bat azkeneraino. Orduen, eta, alde batera, eta gainera bertsolaritza izan da a kapela. Beti. Da, koplaritzie beti izan da, ba, tresna musikalen bategaz, beti izan da. Orduen, beste, ritmoa, koplaritzi batez be izan da gainera dantzarako. Bertsolaritzi izan da entzuteko eta aitzeko, ia zer dinoen koplaritzi dantzarako izan da, eta dantzan dabilena ez dago, pentsetan ia zer esaten daben, dantzan dabilena bere gauza, orduen oso diferente die, orduen koplaritziek dekoz ezaugarri, estetika alde batera laburre, laburre izenik errepikie oso importante da koplan. Musikarekin doa ganera, eta kopla laburretik, baina errepikatu egiten di azkena eta bueltan da. Da hori errepiki hori, ba hemen, txapelketak hasi zirenien, ba eliminetan hasi ziren, esan zuen, baina aizue, hau ez da koplaritzi, hau da bertsolaritza ere bat, ze, eroan behar duzu bertsolari bateri, eitxotzuz, ba, igual, ba, 10eko txikizek. Da nik ikusi zen hau txapelketa baten final baten, 10eko txikizeri, 10eko txiki batzuen letrari emotie bertsoa, gainera terminologize bera bertsorik onenen sarixe. Bueno, baina hau zer da, bertsolaritza ala koplaritzia? Orduen, kopli da laburre. Ez da holako argumentazio, tradizioz horrek ez da esan gure orain egin nik esanik, baina berez dantzarako tresna musikal bategaz, laburrek izenik errepikie ez da denpori galtzie. Errepikie deko bere grazizie. Gane errepik hau leike lehenengoan kante duzun ordena diferentien, esan nahi diferentie emonaz. Errepikiek bere grazizie deko, ez da hori elimine bihar ze pentsatzen da, bai, errepik hau biharri, ba beste gauza bat esango zu, berri ez duzu esan behar gehiago, nahikoa da. Mendi altuen edurre, bota zurtera mukurre, ez, mendi altuan edurre, bota zurtera egurre, alaba galanten amak, mutil santarren bildurre, kante bozu, ez tozu gehiago ezer behar, ez hasi hori errepikan beste gauza batzuk esaten, ze lorriño ingo zu. Bueno, orduen hori da, orduen, laburrek izenik, erromerizen dantzarako izenik, naturaren barruen izenik, bai eskien, bai erromerizen, ba, elementu naturalak indar handiz jartzen dabe, da gero ba, ez dauen lez, lotura gramatikalak eta egiteko leku handirik, ba, egiten die, ba, esaldizek, gehiago da, gehiago da diskurtsioa baino gehiago da visuala. Ez, estetika zera, ba, mendi altuen edurre. Joño, ba, ez dau ez aditzik, ez, bota zurtera egurre. Ezin jozu beraz, ez dakit zer da hori egiten daun bitartien etxeko ez egiten die, ba, gehiago da visuala, estetika visuala, estetika diskurtsiboa baino. Orduen, horrek guztiok, ba, Esaten hasi, ba, nik ernego egiten eban horrez, da, koplariei, ba, hortan Joseba Tapiak eta Leturiak eta nigaz, ba, edo nik eurekin lan batzuk egin, da bai, konbentzidu zin, da konbentziduten hasi zin, da zu, hemen koplaritzi orduen, bere ezaugarriekin da, enbiu ez dugu bertsolariziaz, koplaritzie iruntzi edo inbadidu bier, da, orduen, ba, bakotxa, nahiz eta ezaugarri hurreko batzuk izan, ba, garapen diferentie eta kokapen diferentie eta helburu diferentiek eta martxa eta ritmo diferentiek eta beste gauza bat die. Orduen horreri eustie da bizek ba holan eratie aberastasun bata da penagarri izango litzake bertsolaritzie, koplaritzie iruzi. Hori izan, da bueno, nik uste dut hori ba nahiko nagusitu dela. Orduen, koplak, hori da bueno, horxe die ezaugarriek, laburrek, tresna musikal bategaz, elementu naturala, ze ez dau, logika hori, logika diskursiboa egiteko lekurik ez dau, errepikiek bere garrantzi handia deko, bere grazie, bere garrantzi handia deko, eta, bueno, ba, hori da koplaritzien, apur bate estetiki eta bertsolaritzien da, ba, nahiz eta elementu guztiek, bertsolaritzien egin leikena da, koplaritzien elementuek aprobetxatu eta ederto bera, egokitu diskurtsoa, bai, orduan bai. Baina alderantziz gatxa da, ze koplan ez dau lekurik, bertsolaritzako arrazonamentuek, garatzeko. Ba, nik uste dut, oin be batzutan ikusten die, ba, bertsoak, ez, ze, gero, bertsolari bateri, ba, emoten motzezuz, da espadego, kontzientzia hori baitotzuz bertsoak egiten deuz. Da orduan, ba, errepikak elimineu, da ba, bertso puntuek, gehitu. Ez, ez da hori egin behar. Hori bertsotan eizu, baina kopletan apur bat. Bueno, gero hor be eboluzioa, ba, koplaritzan gehienez be bi edo hiru puntukoak izan die beti. Eta, ba, bueno, laukoak egin lik ez, bueno, ez dut ezetzik be esango, baina, hori, estetika hori, genero horren, barrue errespeteu, az, aldala, ez nahasteu. Dana dala, sortzaile bezala, zuk irudipena daukazu bertsolari oso on bat danak koplatan oso ondo egin lekela eta koplari oso on batek bertsotan oso ondo egin dekela, edo nola ikusten duzu? Egin leike, baina bizek ondo berezi badekoz buruen. Ondo berezi badekoz, gaurko bertsolari batek horrek kontzeptuek argi badekoz, ba egin leike. Eta gainera, ba, balizeu leike, koplaritzaren elementuek edo espiritu hori bertsolaritzan apliketako eta apliketan danien, ba hori, gauze polita zuk elementu naturalakin jokatzen baduzu eta holako, ba, formula diskurtsibo barik lortzen dozunien, ba, koplaritzik nahita ez enbidaben moduen, laburre dalako, ba, joño, ba, esaldi bat eta beste bat irudizek emon, ze pinturi zer da, irudizek zelan dauz lotute? Ba, apur bat pinturi, lez, ba, hemen dau hau, hemen dau, edurre, mendi baten, beste baten ikusten duzu Andrie zueri, egurre bota, o, edurre zueri, egurre botaten, da gero ba pentsamentue halako, da ikusten duzu, eta hori, dan hori, esan barik, edurretan bitartien, hotz egiten dabelez Andrie ez, lotura gramatikal da holako hori barik, ulertzen duzu ondo, hori, ba, bueno, hori bertsotan lortzen duzunien, horrek, ba, balio erantzi bat dauka. Balio on bat ganera. Orduen, bizek argi dekozena, bizetan egingo dugu ondo. Baina ez badekozu argi, ba, nahasteu egiten duzu edo, bueno, igual, pff, da jenti igual gustau leizo, baina bai, hor, izen leike, koplaritzi izen leike genero ona, ondo egin mozu, da bertsolaritzi genero ona, oso ona, ondo egin mozu, baina apur bate nahaste bat egin mozu, ba, bueno, izango da ona momentuen igual, baina nahasteu egin jozuz generoak. Zure lehenengo bertso idatzik zein die? Jo, nire Patxiko eta Kalista, jo, nire lehenengo seminarioan, ba, 18 bat urte edukiko nituen, da filosofia orduen, ba, izate zan, lehenengo 6 urtiek humanidadiek edo batxilerrantzekoa zana, eta gero, ba, pasetan ginen filosofiziera 3 urte, eta gero azkeneko 4 ba, teologia. Ba, hori, filosofien, ba, bigarren dien edo, ba, euskerazko klasi epe lortu gendu zen. Da, hain zuzen, lehenengo irakasle izan gendun, gero gotzain izango zan Carmelo Etxenagusia. Ba, irakasle geunkenan, da Carmelo Etxen, bueno, euskerazko klasi eta joño, orduen, ba, nik, ba, halako Bertso batzuk, ba, era tradizional Patxiko eta Kalista holako eztabaida, ba, tipiko bat, ez da, eta pentsen nuen, ba, joño, nik honek, klasien kanteko banitu, jo, izango litzake, ba, eta, ba, ja, ze, ara, klase harretara joaten ginen, danok ginen euskaltzaliek, ze ez joan euskarazko klasietara apuntatuta zena, are badauken garra eta are badauken ez zeozen irrikie. Da, ba, holantxe, joño, kantean bizoazek, inok ezer ez dakizela klasien, da, Patxiko eta Kalista, ba, andragizunen eztabaida bat, da, klase baten, ba, nik hemen, badegoaz bertso batzuk eta Carmelo Etxenagusia, ah, bai, ba, kanteu, kanteu, eta, kanteu nituen, bertso galako eztabaida bat, senar-emazteen artekoa, eta nahiko kontzeptu tradizionala zien, da baina, da jo, danak geratu ziren, hau bai, jo, danak, pozik, da neu bai, neu bai. Ba, horixe izan lehenengo eta horre bertso, ba, idatzi duguaz, da hor dauz, ba, bueno, gaur ikusi je, ba, bueno, ikusten da, zer dan. Da, ba, 18 bat urteaz, bai. Da nik 11 urtetik 18 arte hutsune eta zulo handi bat izan eban horre, ezkendu nahi. Baina, ba, biztu nintzenien da, itxartu nintzenien da hori, ba, benetan itxartu ginen. Eta, zuk harrezkero, bueno, ehundaka bertso idatzi jarri dituzu, kantau milaka bertso harrezkero. Bat-bateko presio hori kenduta eta erantzun behar hori kenduta, ze alde ikusten duzu bertso abestu eta bertso idatzi baten artean? Ba, bertso abestu bat batekoak nahitaez, kalidadez, ezin dabe izen, bertso idatzi modukoak. Bertso bat bateko bertsoetan betelana funtsezkoa da. Ze ezin duzu 4 puntu edo 5 puntu edo bat, dana eduki handiz beteta eroan. Da hori egin ezkero, ba, ito egingo zun entzulie, ez da hori. Ordu betien, puntu guztietan ez. Orduen, betelanak ez dauka esan nahi, despektibo hori. Betelana da, ba, osagai importante bat, bat batekorako. Ba, gauzak esaten joan bidi, azken baten, ba, arrazoitxu bat edo eta arrazoi bi edo motz mozuz ondo lotuta eta abar, hori. Ezin duzu zuk, hamarreko handi bat, dana puntu guztietan, eduki handixe kantete. Bueno, bertz, bueno, hori beste gauza batzuk be, bai, bai. Da gero ba, bat batekoan, ba, ezin duzu, pretendidu, ba, pentseute idatzi eta denporiaz esan zen izan, ba, esakerak edo barrikuntzak edo holakoak egiteko edo, ezin duzu, desafio handirik egin txapelketarako, bai, prestetan zara eta jo, hau ingo bat edo hori ingo bat edo besti eta abar, ba, egin zein gez horre jauzi batzuk, salto batzuk, ba, bat bati normalin egiten ez zuzenak, bai. Baina idatzi zen, ez dago atxakerik, ez luke egon bihar atxakerik. Idatziek ez dozu zen bihar, bat bateko bertso moduen, neure ustez. Idatziek ez dozu zen bihar azkena pentsete. Ez. Azkena pentsete da, ba, bat bateko nahitaezko, ba, autodefentsa bat alde batetik, eta gero, ba, gazize eta azkenengo golpi edo inpaktue segurtatzeko modu bat. Ze hori egiten ez bazu, ba, beti baten azarteko zu, eta ona bazara, ba, gehienetan bai, baina batzuk ez. Azkena pentsatzen bauzu, azkena egoki bat zure ustez, ba orduen bertsoe ona izango da, bertsoa ona izango da, ze eroango zu, halaxe badakizu nora zoazen. Baina bertso jarri ez dugu hori egin beharrik, edo istorioa badekozu buruen, edo sentimentu batzuk, edo esanahi batzuk, eta abar, baina orduan hasi biozu lehenengotik esaten. Baina ez esaten behar bada eduki, ideologikoa, ideologikoa ez, egin biozu, ba, edo doktoretasun, zeozen bila joan biozu lehenengo puntutik. Da ez dago zertan pentseurik azkena. Oin, etortzen batzatzu, bai, hementxe amaitu nahi joat, ze azken hau, azkenerako ona izan liteke. Bueno, orduen bai, baina metodo moduen ez. Orduen, metodo moduen idatzi biozu ondo puntu guztiek eta betelanak ez leuke betelana izan behar. Horrek ez dugu esan nahi, trinkoa eta holan ez, ideak ez, baina joan leike gauza politiek esaten bitartien da gehitzen, gehitzen, gehitzen da beti gorantza joan bideu, idatzie. Eta azkena, ba, igual azkena behar bada, ez duzu pentsa ondino, ba, 10eko bat egiten zabiz da, 5. puntue, ez duzu pentsau, baina bazoaz gorantza, orduen, badekozu 4. puntuen nahikoa goien langie, da zuk egin bizu gorako salto bat egin. Hori pentsa eta astixe badekozu, hori egin bizu, ze hortako zabiz idazten da astixe dekozu, ba, orduen holan uste dut egin bilela orduen. Ba, bertsolari klasiko eta batzutan ikusten da, ba hori ba, ez dabela, bardintzu egiten dabela bat batien zein idatzie. Bueno, horrek esan nahi du, ba, ez dauzela garatute pentsaero, mentalidade literarioan, ba ez. Ba. Baina oin gaur egun, ba, nik uste dut hori ia gainditu edo, ba, adibide bat ipintzeko. Ba, ontxe Salvador Uztapide liburu Paco Aristegik idatzi, ba, aurkeztuko da, aurkeztute dau, da oso polita izango da, da nik bilen miresten duaz, bueno, izugarri. Orduan, Uztapidek bertsoak jartzen zitunien, apur bat, bat batien egite bat moduen idazten jo. Ez? Salvadorrek ostera, ba, bat batien berri hartze kantatzen zituen, baina Salvadorre bertsoak jartzen hasten zanien, ba, konturatu edo konturatu barik beste zeozen bile joien ikusten da. Behar bada esan, berak horrelako argitasun zehatzik edukiko horretan, baina hori lortzen dugu. Dinot hori, ze, ez dagoela argi, ze, bat batien be badekoz pieza ikaragarrizek. Salvadorrek idatzi be gainditzie zailak dienak, ez? Baina, bueno, orduan, ba hori, Uztapidek, hartzen duzu Uztapiden bertso liburu eta ba, honek bat batien da idatzie antzera egiten dugu. Ba, no? Ba, ondo dau, oso ondo dau. Uztapidek egiten dauena da prosan izugarri. Ahozko literaturan prosi, bueno, hori da benetako, ba, altxor bat, are zelan kontatzen daben bere ibilbidie, ba, hori da genio baten kontu da hori. Baina bertsotan egiten dugu, ba, bardintzu. Salvador ostera ez da. Gaurko bertsolari batek, ba, nik uste dut horrek, ba, biek bereizten dituela. Bat batien egiten du alda moduen, baina jartzen da, bertso jartzen egiten duena, ja doa helburu bategaz, da bar, da ba. Lortzen duena ala ez, ba, bueno, nik hor uste dut apur batek gaur egunien badagoela halako hanpatze edo, handitze exagerazio modu bat, ba, bat batien be, txapelketetan da. Nik, bertso apur bat luzik eta honekin pixka guaituten hau. Ba, bai, euk zabaldu, euk zabalduan bide hori. Bai, ni zabaldu nahi zuen, ze zortziko handiz esan, ba, nagusitzen zen, eta apur bat variazio, ba, hamarrekora eta errepiki eta bai, baina nire luzin, oingo luzin aldi labur zen, Da orduen, ba, bai, nik egin eban hori momentu horretan, baina zeuke hiru bertso segizen bat batien, horrenbeste testu sartzen bozu, ba, da danak ez berdin egiten badae, ba, oingo kartzela saioak apur bat, edo, oin ganbara esan den jakene saioa, ba, niretzat nahiko ekarri die, ez da. Baina, bueno, ondo dau, azken baten egun batien da, eta espektakularea dei, eta abar. Baina normalien bertso jarriek ez die, horren bestien, kargeu bier. Zuk, astixe dekozu, da, ba, bueno, bertso bakotxien, da azken baten, ba, zeuk gurosun beste bertso egin zinken, eta zuk dozena ba bertso eki, pentsetan bozu edo zazpi edo zortzi, ba, bueno, zoaz apur bat dosifiketan, da ez bertso baten, ba, kriston, ba, ahokadi sartu, ze gelditzen zara, jo, ba, ondio bigarrena falta da, eta hirugarrena, bueno, pixkat hori, bizkorra arina eran bida, bertsolaritzien espirituari eusteko, eh? Beste gauza bat da, ba, ez dakit zer literaturatan sartzen zarien, baina da gero, ba, metaforetan be, ba, zortzi puntu edo 10 edo badekozuz, ba, azken baten betelan egin bizu, metafora gehitu eta gehitu eta gehitu, zu, ba, metafora bat, nahikoa dan lekuen, hiru metaforak egin behar zuten dabe. Da nik hori, be, nahikoa dok, bat ondo esan dok, ba, da bigarrenak igual, ez dago hainbeste balio. Ba, orduen, txartu dau, horrepe, ordenen bidea progresioan da, ba, hainbeste metafora, ez dugu, bihar, gauze bat, azkenien arrazoi bat esateko, eta, bueno, hori da, baina hori da, ba, oingo, bat batekoan, ba, arriskau egiten zara, eta, ba, baina batzuk Hori luzi be izugarri dauz, eh? Orduan, ba, ez pozu intentetan, ez bazara saiatzen, ba, ez dotzu urtetan. Orduan, ba, bai.